Arratsaldeon, ni Amaia naiz, eta gaztetxeak ireki duen plataforma berri honta animatu naiz. Gaztetxetik izena du, eta bakoitzak iten dakiguna erakusteko, eta bata bestiangatik ikasteko helburuakin sortu da. Ta ni makilladora naiz, eta pentsatuet kaleko makillaje batin berrian fantasiasko makillaje bat itea. Baina lan simpliena eta bakoitzak etxean euki alditen gauzakin inalizateko errestasunakin. Pentsaudet zahar baten makillajea itea. Ezagitak orda naiz filtro bat jarri zala modan guen dela gutxi bakoitzai esatez iguala ze itxura eukiko genuen zartzaroan. Eta pentsaudet makillaje honta trasladatzea eta jende animatzea itea. Eta hori, simple egiten saiatuko naiz. Makillaje honetako erabiliko dugu begitako bi arkat, bat da marroia eta bestia txuria, eta ez balin badakazue adibidez txuria, eta marroiarez, inauteritako betiko margo hauek aldituzu erabili berdin. Baina nik hau erabiliko eta saioko naiz honekin bakarrik dana egiten. A ber. Lehenengo arkatz marroiakin hasiko gara, eta azkenian inberdana da ximurdanak realzau, eta azkenian bio berdeu efektu bat azala eroi iteala. Ze volumen asko da efektu hori lortzea, baina arkatzakin hasiko gara, eta begietatik hasiko naiz ni ojerak markauko iteu. Eta beti arkatza pixkat beraka. Direkzioa beti lineana beraka izan behar du. Bai. Edadiakin hemengo bi parte hauek iteiala undiu, eta ingo deuna da hemen pliege hau markau, orduan. Ingo genuen hemengo itikan honeaino markau. Hola. Eta hola. Eta gero hemen, nola hau eroitu zaigunean, honek pixa bengo egun, hemen marka hau berdeu, eyeliner baten kurba zela, baina pixkat goraka. Eta difumina gongo dut. Oain marka ukeiteu hemengo ximurrak, ez dut etortzen nola ganizena. Eta hori, nahi ezue guk ia markatze du, ikuste du nola ximurtzean. Eta marka ukeiteu du. Eta difumina.
Ahora ya está difumina. Intzelan bila bat egin bat zona ondiletako aldezuera hori. Eskarroko kuzu. Bueno, honekin zeduko. Hemen hauetan adibidez ja pixkat goraka honekin juntauko dugu. Hemen difuminauko dugu izkinak. Eskua bihotan laguntzakin. Eta gero erdikoak difuminauko itegu, edo beraka, edo danak goraka. Baina danak direkzio eta plumen igualean. Ingoituta hau beraka, haure bai beraka. Beko aldetik alda batesan. Difuminauko pixka diotokin. Vale. Esan behar dana da, makillaje hau dala, baina antzerkitako edo antzerkirako adibidez. Aldu izan oso exageraua antzerkiak urrutitik ondo ikusteko makillajea, baina zinako adibidez hauetan erabiliko. Erabiltzaia material batzukin latexa edo antzeko material batzukin, itea salbea simurtu, jarri material hori, eta hola reala bada. Azkenean kamera on batek hau ikusiko makillajea dela eta ez da reala behatzen. Edo ja oso profesionalak protesia osoak erabiltzaitu eta directamente jartu beste arpi bat. Eta orduan hau, inantzerkitako, argazki batako. Ez da gain reala, baina, divertido. Eta zenbat eta kolore gehiago duki, adibidez marroi gama, mila marroi diferente animaz kauta juti bada alternatzen bat eta bestia, azkenean efektu oso polita, baina, nik bendezio bet bikinitia eta jazta. Hoingo duna da. Marka bitegu ilunak, kolore ilunak, eta guain ingo dugu berdina, baina kolore argiakin volumen hori emateko. Eta gero jungoa ikusten, ilunan nun falta da nahi ez. Eta
Ximurrak aldan gehiena markatzeko. Hainbeste difuminau gabe ingo dugu, Txuriakin bekainak zurituko ditugu. Pestainak bai pinta hongo ditugu. Nasaledadiakin mantxasko atatzea. Eta hori ingo genuen ja sose likidoakin edo laba realo gehatzeko, baina, bueno, markatzakin ingo dugu. Xikatola. Eta difumina ingo dugu, bihatzakin. Normal bat, roxa bat erabilikoet. Eta emango hemen sudurri inguruan, ze betire beste xarma bat emateiola usteet personaje hauei, eta gitu. Bidia pixkat. Hau izango zen makillajea, eta gero beti laguntzeu, zuk emate bai oso imaginazio pixkat, eta adibidez,
Nik, bueno, hileko kolore honekin bastante ondo zehatzeu. Ondo gatzea, baina adibidez aldez morena edo morenoak bali mazeate, dakat hemen pintura bat dala inauteritakoan osantzekoa, eta olako rimelan punta batekin, adibidez ingo zenuen hilean hasierak markau kanak simulatzeko. Edo bizarra edo bigotia kanoso itxura hartzeko. Honekin cejaetan aldeu eman. Eta zaiena, envejetimientoak iteianean zaiena izatea belarriak, sudurra eta lepua. Ze azkenean makillajeak bakarrik oso zaila da horrek sarri itxura bat edo ximur bat sortzia ordun. Guri erakutsi ziguen, adibidez, tapatze badeu, baina lan bat. Aksesorioak jarri, aldula izan pañuelo bat, adibidez, no? Edo, vamos, txapel bat, baserritarrana. Bueno, espero ez gustau izana, eta konfinamentuko denbora hau pasatzea, eta saiatu zaten zuekiten, partekatu bazue gaztetxeko kontuan edo, ikusiko deu, eta hori, beste bat arte.